Orain egingo dizut Andoni Agirre Gomezkortak egin nahiko lizuken galdera, eta nola ez kulturari lotutakoa da. Joan al naiteke nire mugakidea den herrira antzerki bat ikustera, esate baterako? Horrekin uste dut polemika handia piztu dela, ze, hor badago zalantza badaber, sarrera titulo nahikoa otedan, erositako sarrera, atzo komentatzen genduen Itzaroren aktuazioa, hor gaur kursalen izango dana, eta sarrera bera, tiketa bera, titula nahikoa ote den jun alizateko. Printzipioz, muga badago udalerrietatik ezin daiteke atara. Printzipioz eta teoriz ez, baina aldi berean egia da ere bai, antzokietan neurri guztiak ondo zaintzen direla, distantziak gorde egiten direla, maskarilla badagoela, eta temperatura hartu egiten digutela sartzera goazenean. Orduan, printzipioz ez, eta insistitu nahi dut, denbora guztian jabetu egin behar dugu gauza batekin. Pandemia batean gaude. Hori izan behar da gure leitmotiv handi-handian jarrita, pandemia baten aurrean gaude. Eta herritar askoren bizitza jokuan dago. Orduan, badakit hau oso gogorra dela kulturako jendearentzako, baina nik uste dut kulturari begira agian instituzioek nolabaiteko ekimen edo ekin egin beharko liokete ez dakit zelan, horre ekimen batzuk sustatu izan dira, eta alde horretatik babesa hor bilatu behar da. Nik uste dut txartela bera titulu nahikoa ez dela, beraz nik esango nuke ezetz. Orduan, Andoni, sentitzen dut momentuz, baina hori da nire iritzia. Eta beti abokatu esaten dugun bezala, zuzenbidean hobeto oinarritutako bestelako iritziren kalterik gabe. Hau da, zuzenbidea subjektiboa da, nik hau pentsatzen dut, agian beste norbaitek beste zerbait, baina kontuz ibili behar dugu, ze azken finean hemen interpretazio edukiko duena udaltzain edo ertzain bat izango da. Eta harrek pentsatzen baldin badu muga gainditu egin dugula, izun batekin itzuliko garatxera. Esan da esan ari gara, Andoni Agirre Gomezkorta datorrela, eta eman diezaiogun pasoa. Eta begira ze polit esango diodan gainera. Ala bazan, edo ez bazan, sar dadila, kalabazan. Eta atera dadila, biba zuekeko plazan, biba Andoni Agirre Gomezkorta! Aupa, Andoni! Arratsaldeon! Zer moduz? Hori sarrera, hori. Polita, Polita. Bizi sartu zara. Andoni, egin diozu kulturari buruzko galdera, orain guk zuri egingo dizugu, kezkatuta zaude, ziurrenik? Zalantzik gabe, eta kezkatua beste gauzen artean, agian zuen denbora guztia jango dudalako, usten badia zuete, speech txiki bat botatzen, honi buruz. Bai, galdera bota nahi nuen, zeren egun guztia ibili nahi zalantza honekin, eta bai, Inigo Santxok esaten zuen, kontutan eduki behar degula, pandemia bat daukagula tartean, bai, ez da gutxi, jendea hiltzen ari da, ez da gutxi, eta orduan egin behar dira bakarrik, derrigorrez egin behar ditugun gauzak eta beharrezkoak direnak. Antzoki batera, kontzertu batera, edo zinera jotea, agian ez da derrigorrezkoa edo beharrezkoa izango, baina bai, aktorentzat, teknikarientzat eta toki horietan lan egiten duen jende guztiarentzat, musikarientzat, antzezgileentzat, denentzat. Hortik bizigea, eta hori egiten ez badegu, gozez hiltzen gea, konpainiak izten dira, azpiegiturak galtzen dira, eta bar, larria da. Ez da kultura bakarrik, ekonomia ere bada. Ekonomia ere bada, eta horri gehitzen badiogu, egun hauetan agintarien aldetik eskatzen zaigula denoi ardura, badirudi pandemia okerrera dijoala guk nahiko ardura ez degulako, eta gero ikusten dugu, egunkari baten jaialdi bat antolatzen dutela, alarma egoera egonda Madrilen, eta politikariak doaz, jai horretara, barra, politikari pila bat doaz, batzu musukori gabe, eta guk hori entzun behar, eta horren ikusi behar, kultura alorrean ze egoera daukagun, eta egun batzuk lehenago, barkatu, baina kultura sailburuak esana, ez duela uste kulturak erantzun bereziri jaso behar duenik krisi garaian. Eztabaida egon daiteke, erantzun berezia jaso behar duen, edo merezi duen, ala ez. Baina bai merezi duela, gutxienez besteen erantzun berdina. Eta edozein kasutan, nik ez nuen espero kultura sailburu batengatik hori entzutea. Berak mimatzen ez badu kultura, ez dakit zeinek mimatu behar duen. Eta kultura munduan ez bakarrik. Autonomoen egoera ere oso larria da, eta beste jende askoren egoera oso larria da, eta datozen egunetan izango da.
Tira, argi geratu da, gainera hemen Bai. kulturatik bizi garen jende desente gaude, zuk zeuke eragina sumatuko zenuen, Andoni? Bai, baina egia da, kasu honetan ni lasaiago nagoela, Oso kezkatua nago ingurukoengatik. Ni, bueno, oraindik aguantatu dezaket denbora bat.